Musika bulegoa sariak irabaztea ore bat da, zukarentzat. 7 urteko lanaren ondoren rekonozimendu bat, eta aurtengo kasuan gainera, kanpoan erakusteko aukera izan, eta gainera rekonozimendua jasotzeak ore handia suposatzen du. Bada gure sektorea indartzeko, eta ezagutzera emateko aukera bat ere. Musika bulegoak musikari eta tankera asko biltzen ditu bere baitan, baita musikaz kanpoko, baina musikaren inguruan mugitzen diren beste eragile batzuk ere, eta honelako sariak aukera ematen du bai ezagutzera emateko, gure artean elkar ezagutzeko, eta bozgorailu handi bat da, bai euskal kulturaren eta euskal ekoizpenaren barruan, nolabait hori erakutsi eta sentitu eta erakusteko. Trio Zukanek badu bere plan bat eta pixkanaka garatzen goazen hortan, epe ertain eta luzean gure musika gehiago sustatu, guri gehiago idaztea da asmoa, euskal sortzaileek eta oro har konpositorek musika gehiago idaztea, eta musika hori oholtzan erakutsi ahal izatea, bai Euskal Herrian, bai Estatu Espainiarrean, baita Europa osoan ere, lehen pausoak ematen ari gera gure instrumentuak eta haiekin egin daitezken obrak erakusteko, eta hortan lanean jarraituko dugu.